Ikusiko zenuten eta jada aipatu dugu furgoneteroak ez direla gidari hutsak. 11 lan egiten dituzte gidatu bai. Lekukoa beti aurrean doala ziurtatu. Pankartak zabaldu 3 metrokoa, 6 metrokoa eta etengabe aldatuz joan kalearen zabaleraren arabera, beraz pankartak zabaldu, jaso, bestea zabaldu, jaso eta lekukoaren eta pankartaren artean inorrez sartzea bermatu. Jendartetik furgonetari bidea zabaldu, alegia korri asko eta asko eta asko egin, girotu furgonetako mikrofonotik esatari lanetan. Baina baita bestela ere. Eta noski, musika jarri. Erosketak egin, afari zein bazkari bila joan, eta ikusten ari zareten argazkiak atera eta zuzeneko emisioa egin. Eta txiste txarrak ere asmatzen dituzte. Eta beraiek dioten moduan, gehien elkar zaintzen dute. Koskak leuntzen dituzte finean, literalki zein metaforikoki. Ez da gutxi ez da, ziurrenik espero zenutena baina gehiago. Lasa jogo gara, mantxo jogo gara.